Ongi etorri Gamerontxira! Gamerontxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Badanoi eta ongi etorri Gamerontxiaren 6. denboraldiko 37. atalera. Danera 173 atal egin ditugu eta, takizuen bezala, hemen gare Twitch katian, gaur astearte bat izango da, 5:00 aurrera, eta gero astearte gauian, gaur gauerdian, FM-an naiz irratian entzuteko aukera egongo da, baina nola ez, zuetariko askok egiten duzuen bezala, gero bideo edo podcast moduan ikusi edo entzuten duzue saioa, eta, hainbat lekutan dago eskuragarri. Gamerontxia Euskal Bideojoko zaleon elkartea da, komunitatea, eta gamerontxia.eus webgunean aurkituko duzu guri buruzko informazio guztia, baita parte hartzeko eta bestelakoak. Neu Damian Madinabetia naiz, eta nerekin dare, Bantxi, Aritzo diozula, eta landen duzu eta azken bat izan bezala. Opa, Aupa, gaixo. Apa bai, arratsaldeon. Bai, ez? Bada espada, ez? Batzuk goizian entzungo da, beste batzuk... Hori. Aukera danak, ez? Claro. Barneatu biherri da, zikondo. Eta baitza, hori da. Munduko lekuren batean egunon izango da. Ondo, ikusten da, ez? Ja, oporra badatoz, baina bitartean gero eta nekatu dago, eta burua behi gero eta arraroago, ez dakit. Motelago igual ez, baina arraroago bai. Gaur ez dauko... Esan. Ez, ez dakit ze joan esaten, igual kontrakoa izan esateko, ez dakit, gaur mentzat gidoian landerrek ez dago lako txertatu albisteekin hasi aurretik, eta, azken aldian gaizki oitzuta genten, beti botatzezko pildora txokat edo, aurretik. Baina hori da, dizen egunen seinalie, ja, berotzen gabiz, aurkezpen danak erdi martxan dauz, batzuk, de hecho, entzun doguz, edo ikusi doguz. Osa que, claro, ja, badabiz hortik ez, urrumurru batzuk, gero aipatuko doguzenak, baina egunotan iragarpen gitzi, albiste txiki asko, baina ez esanguratxuek, dana dabiz prestetan badatozen egunotako aurkezpen handi honetarako. Orduen igaitzik, horrek apurbet errepase, zer datorren ikusi, eta holan gube preste gongo gara. Eta gainera hori ez, gaur ekainean sartzen ganez, lehenengo programean ez ekainekoa, estrenaldiak eta jokuak, niri bentsat pertsonaki gustatzen jaten atal bat izaten da. Datorren garrantzitsuen errepasatzeko eta ondo. Nire gaiti be, guazen albistetara. Bestiok? Horixe bera, bai, gainera albistetxo asko, estreinaldi asko, eta uda interesgarri daukagu aurretik orduan. Bai, guazen errepasotxo bat egitera. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Basan egun moduen, ekaineko bideojoku begira jartzeko garaitze da, gero beste gauza batzuk errepaseko dugu, baina momentuz estreinaldizek hartzeko momentu da. Albistek azpatzen da moduen, igual, ez da holan hilabeterik potentiena edo bentset ados jokoan dizeke, baina ez dugu ikusko lan estreinaldirik itezgarrizenak, baina alan da bet niotena, konturen bat edo beste badau. Nit inot, ez da horren estreinaldi handirik, igual Damianek amendik kokoteko bat mongostatzetik berantzako badauko zaitezgarrik. Osa que, igual, komeni da, apurka-apurke joati eta zer helduko jakun ikustia. Bizer bertan, dekogu lehenengo estreinaldi handize, batzuntza bintzet, Final Fantasy VII Rebirth, hau da, 7. remaken berregitien bigarren atala Switch bira eta Xbox Seriesetara helduko da, aldez aurretik lehenengo jaso genduen PlayStation 5, gero PC-ko berzinua begon zan. Orduen, dinoten, igual ez da horren estreinaldi handize, baina batzuntzat bai, lehenengo biderra izango da, joku honetan ibiltzeko lehenengo biderra izango da eurentzat. Eta egiz izan, Rebirth honek ikaragarrizko balorazioak bildu ebazan estren esanien, 2008 urtean. Urteko jokurik honenan zerrenda guztizetan bildute ikusi gendun. Eta orokorrien entzingo da bena da, lehenengo atal honek, berregitin lehenengo atalak
lortu ebana edo sortu ebana, ba, hori hobetu, edatu, eta Clauden, Tifan, Barrezen, Arizen, ez, ja horren ondo ezagutzen dugu zen protagonistan, ba, aventura berrizeri ekingo dotxo. Mundu ireki eder bategaz, denbora realeko borrokakaz, grafikoki ikusgarriz edala besan bier da. Eta, klaro, igual hori da interesgarrizena, ez? Gaiu berri honetan, batez be Switch bizen, ia zelan funtzioneko daben ikustie, dagoeneko badauz, analizi tekniko batzuk eta moten dugu ondo doala. Orduen, hori aukera politxe, honegaz jarraitzeko, egizetan niri igual berregite honek ez toztiela horren beste erakartzen, lehenengoan ibi nintzen eta izan hau txartu inunik nira bez, baina gura odotaz Final Fantasy klasikoak esango dugu. Baina, bueno, askori pila guzti dakia, osak, estrenaldi politxe esango dugu. Lander, aurreko berregiteak ateraia baitare Switch B-erako? Edo lehenengoa izango da iritsiko da, Aurten jaso dugu Final Fantasy Zazpi remake intergrade, ez? Berzino, behin betiko bertzinoa. Aurten, zangoneken martxoan izen zala, okerespan abien, edo etxaien, Switch B-erako da Xbox Series-etarako estren izan. Eta helburu da, hirugarren atala, hirugarren eta azkenengo atala, aldi berein estrenetie plataforma nagusi danetan. Edo hori epatu dabe Squaren X-etik. Bai, nik, Switch bian edo ibili naiz joko honekin lehenengo aldiz, bai? Zazpigarren atala, espaldiko partez eta, bere egunean eta jokatu eta gozatu nuen. Orain berregite honekin, ibili naiz orain, PlayStationa ez daukat, orduan ez dute aritzeko aukerarik izan, beraz, netzako Switch bian estrenatu danean, netzako izan da, joko honekin ibili naiz lehenengo aldia, ez? Eta besterik gabe. Nena izure iritzitakoa, zera Lander, ez? Ez dago gaizki, bai, baina ez dakit. Ez da saio iristen originalari, ez da, bai. Ja. Aurkezpena da ikaragarreze pasada bat, nik uste kontsola ganatan, historizoa itxel dau, baina egitze da igual horretan, batzutan gehiagiz sakotzen da bela. Pasillo asko, korridore asko, oso geldo ibiltzeko une asko. Barritxasunek, batez behor, balako hub munduerako lekuetan, ez? Misiñoak, etxe bigar mailako misiñoak eta bar. Ez teki mamian dirik orokorrien, eta nik uste dut orokorrien esperientzizeri askora egiten dutxola, eta zaiz pentsetan, jarraitxu gotz, oso orkezpen honadeko, grafikoki ikaragarrez da, borrokak ez dauz txarto, baina ez dauztie betetan bez, jarraitxu guzu, eta aldi berien joku hiltzen doa, edo hori irudizio daten. Ni jakitagatik, zer den aldatu dutena, bai, jatorrizko jokotik, zer den aldatu dutena, eta nora, ematen du, historiarekin eta, bakizu ez, dela historio berbera, baizik, eta, bai, borketatzen dira kontu batzuk, eta historio aldatzen da, eta eramaten gaituzte, bide berriatik, eta apur bat nahi dut jakin, zeintzu diren bide berri horiek, bai, jatorrizko jokoak gertatzen diren kontu batzuk edo gertatzen diren, baina, behintzat lehenengo atalarekin, amaieran nengoen ea noiz amaitzen dan benetan, ze azkeneko 4 orduak dira, bai, ez dira bateria honak. Orduan, bigarren honekin jarraituko dut historioa ezagutzearren, jakiteko zer egiten duten, ez da, bakizu, ez da. Azkenean zer gertatzen den, bideojokoen historiako spoilerrik handienetakoarekin, ez da. Baina, esterik gabe. Ez du gehiak espero hori esan. Bai izan bierda, bigarrenan aldetik, betxet entzutera orokorrien, gauzasko betzen dauzela, eta gehitzen erakartze ostena da, bigarren mailako bizinionek lehenengo jokuen etxago nahiko eskazak izan zirenak, dinoi bigarrenien nabarmen hobetzen dizela, Yakuza estiloko kutsu hartzen da bela, dauzela, solako historizo soroak, nahiko divertigarrezek. Igual, alde horretatik, bai arrape aldozti, baina, hor dekot pendiente probetako, Steamen dekot bueltaka, baina, no ez eltzen dutxate bigarren ere, bai. Eta esan da nigaitzik beste bategaz goaz, igual hilabeteko estrenaldi antizitako bat izelik, ez, tamien? Nik uste bai, hilabetekoa eta batzuentzat gehiago. Azkenean joku hau ibilidan, bueltak emoten ibilidan bezala, azkenean posik egon beharra Gothic bat ospetsuan remakea badatorrelako, eta badatorrelako aste honetan, ez? Ekainak 5 estrenatzen da, eta, Alkimia Interactive eta THQ Nordiken eskutik dator, bakizuen bezala, hau 2001ko joko bat zan,
originalki, Piraña baitzek etara zeban, enpresa aleman bat, okeres baldin banago, eta, bueno, han nahiko arrakasta eukizeban arren, gero, nik uste dut beste aldeetan eta, nahiko perfil bajoak entzartu zala, publizitate gutxikin, eta Nikola kasualidadez topa une bat denda batian, ez da gira, 2 eurotan edo 14 eurotan olako gauza bat, nahiko merke, gogoratu 2001 ja euroakin, eta izan zen espektakularra, ez? Emote zeban mundu ireki bat, baina oso desberdina esan beste mundu ireki batzungatik. Adibidez, oso desberdina esan zela da Skyrim, bueno, orduan Morrowind, Oblivion batetik, eta ez dut esaten oberako ero txarrerako, baizik eta desberdina. Sentitze zan, ez dakite dan garapen Europarra, eta gara hortan ez gendela bape ohituta hori ikustera, eta zeuzkan detaile guztiak, mapa oso txikia esan, benetan pentsatzen baldin badozu, baina oso ondo kondensatuta zeuan, oso ondo mugatuta zeren muga naturalak, ez? Hau da, ezin esan zona batera, ez duzulako aguantatzen bizirik. Baina, ez zeuan, normalian etzan pareta bat egoten, ero blokeatutako ate bat bazeren, olako gauzak, baina orokorrian zan joku bat oso berezia garai hartarako. Eta arrakasta asko eukizeban salien artian, hau da, nitxokoa zanea arren, jolastu zebanak oso gustora nik uste jolastu zebala, eta oindala urte batzuk, egon zan saiakera bat, demo bat irten zan, eta ez zeban arrakasta ondirik euki. Orduan, honek erabaki zeben THQk buelta oso bat emotia, eta ikusten da, azken urtetan ibili die bueltak emoten, betak etaratzen, komunitateare galdetzen, eta esan behar da, originalan antza handia daukala alde batetik, baina, bueno, grafikoki eta sekulako aldaketakin. Eta ikusiko dugu, ze puntutaraino daren gauza berriak, baina niretzat itxura oso txukuna dauka gotik honek. Ia zen moduz. Eta, bueno, ez da benantzat ezagutzen, kuriositatea daukanantzat, berez da Mirtana erresuman kokatutako kolonia bat, nun, gertatu zen kataklismo txikitxo bat, eta geratu zen zona bat kupula baten azpian, ez? Bobeda baten azpian itxita, eta gauzak sartu leizke, baina irten ez. Orduan dago jende bat arrapauta, eta erabiltzen dabe, sartzeko bertan, jendia preso sartzeko, kartzela bezala erabiltzeko. Orduan bertan daren asti originalak, bertan zeren, buruzagiak eta bar, 3 kanpamentu sortu dabe, desberdinak, eren artean gatazkatxoekin, baina, badare, ez, olako azpi jokuak, badare tratuetan ibiltzen da jendia, ez, kanpameleku batetik bestera, eta olako ekosistema bat bezala existitzen da, eta hor barrura iristen za, momentu batean, eta, horre ikusi behar dozu zein dan zure lekua eta zer egiten dozun kolonia hontan. Eta, danetariko monstruak dare, ekipamentua be garatzen doia, gau eta egun ziklo dinamikoak dare, eta historia hori bizitzia, ez? Hasi eta bukatu. Ez dut uste be oso joko luzia danik, baina, azten basa bigarren zela da, sekundariak eta egiten, luzatu lehik ipuzkatxo bat. Benetan interesgarria eta ia zer moduzko harrera daukan. Irtengo da PC, PlayStation 5 eta Xbox Serierako, gotik bat hau. Así que, aukera daukanak eta gogoa daukanak, animatzen zaitxuet probatzera. Zeltasun aldetik, Damian, zer da, joko sai horietako bat, edo... A ber, nik uste dut bere garaian, bentsat zarra saia zala. Gertatzen dana da beti zeukala moduren bat gauzak egiteko, eta nik uste dut hemen hori mantenduko da bela. Hau da, beti digo zeikien leku batera eta hortik arkuakin bota, eta gero korrika egin, eta laga beste norbaitek akabatzen hori, eta olako, danazien, olako trukito, bat ez be nahiko gaztetxua ginean, ez? Horre, zaiagoa, esan, horre zingan, niretzaten izan oso gona, eta olako truko eta bideak aurkitzen ikasten dozu. Horren zentzu hortan, nahiko polita da, ez? Edozein etxai, askotan izan lehike olako, ez, gauza bat benetan saia garaitzeko, azkenean ez da borroka itxi bat, ez? Beti alde egin zenke borroketatik, eta beti emoten dut aukera beste bide bat esploratzeko. Eta normalean irabazten dozunean garaitzen dozunean,
sekulako asebetetzea, sentitzen duzun joku horietakoa da. Mhm. Orduan, ez da erresa, nire ustez, mando aldetik eta, baina egingarria da, eta benetan, ez da, olako satisfazio puntu bat ematen da bena. Mhm. Egiz da, seginen ikusten remake honen, lehenengo Bai. hori, demo hori, lehenengo irudizek. Jo, ez duzen askorik erakartzen, zu biltzen zinen saltzen eta, bere alderdi ondanak aipatzen. Baina denporigaz, ostras, asko betu da, azkenengo trailerra hau ikusitxe aurkezpena oso sona da, emoten dugu ikusak nahiko txukun ninda bezala. Azken finen dinozun, bai bada mundu irekiko joku bet, baina nahiko itxize dabe bai aldi berien, ez? Bai, oso akotatuta dago. Hori da, orduen, holako estudizo txikizau bateri, aukeri motu txasu, ez? Ikusak ondo ditzeko ez da amairirik gabeko, mugari gabeko joku bet, badekoz bere mugak, bere esparruek azken finen, lantzeko esparruek. Eta ostras, ikusitza zenengo bidizioak azkengo talerrak, oso txura bolintxe, eta ia bat horren pelotaz hori emotera bertora. Eta gainera kuriosoa da, ez? Niretzat, zenbatak eixau evoluzionatu daben garapenean, dauka originalan antz gehiago. Eta horrek eitzen doz niri pixkat, ez? Berezitasuna hor dauka. Postenaz, ia eslan datorren... Ia, bai. Remake hau, bai. Bueno, urrengo jokoa, ustet gertuan, pixka berandutxoa bazik sartuko dela, ez, Ibantxi? Bai. Hori da, ekainaren 17an, estrenatuko da Densha Attack, bai? Fireshine Games estudio katalanarenak, bai? Hau ez naiz gogoratzen non aurkeztu zen, ez dakit, igual trailerra agertu zen besterik gabe, osatzen, zer ez da, holan ekitaldiren batean aurkeztu zen, baina... Gero bai pasesan nundik, eusto Switcheko Indie Worlden batetik edo, baina... Baina, estrenatu, trailerra erakutsi bezen pronto, egia da, arreta eman zuela, bai? Sega jogo klasikoen, ez da, estiloa nabaritzen zaio, ez da, Jet Set Radio, Crazy Taxi, horietakoak, ez da, baina ez da joko hoien klon bat, ez da, beste bere estilo propio duka. Ematen du dela, zuke kontrolatzen duzu, ez da, bagoi bat, bai? Ez da, bagoi edo tren bat ez dakiz erda, ez du bagoi bat dela. Gelditzen ez dana, eta orduan, ez da, zure misioa da, bagoi hori gidatzea, eta, ze amai arte, baina eske kontua ez dela soilik raidatik joaten, baizik, eta hori gerrindatu egiten du, joaten da, ez da, itxasotik, mendietatik, bai, dena oso ero, dena oso japoniarra, ez da, eta bai, egia da, ez da, cel shading estiloa, neko markatuta dauela, nabaritzen zaio, esan bezala, Sega joko klasikoen estilo hori, eta hemen azpimarratzekoa, Fireshine Games estudioa katalana dela, jokoa ere katalanez jokatu halko dela, eta egia esan, hau da, arreta ematen duen jokoetako bat, eta ni behintzat, nago jokatzeko prest, eta bai, demoa dagoeneko eskuragarri dago, Steamen eta Switch bian, eta plataforma guztietan ateako da, Switchen kasuan soilek bian. Bai, katalanez, joku ebera eta aurkezpenak be katalanez, Indie Worlden, Nintendo aurkezpen handi baten, garatzaileek katalanez berbetan agartu ziren, horre, inbidi sano asko emonda, ezta? Horixe bera, bai. Bai. Neuk proenean demoa da, pila guztiaten, ikaragarrez irudizioaten, uste baino handizago edala emoten du ganera. Gusapillo elekez, trenak edo bagoiek pertsonalizatu, aukera desberdin edauz, Japoni osotik zoaz, maia etxizetan beste batzuk irekizabe dire, treki maiu horrek mugarik gabe edo epe mugarik gabe inalizeteko, historitxu edeko atzetik ganera, horre bideo, cinematika animatueka, ez da joku txik izan, ez eta hindi bat izan, emoten da bena, baino gehiago barneratzen dugu barruen. Ganera, gero ja surmurtara pasetan gara, baina emoten dugu momentu oso apropos baten helduko dela, arreta asko erakarri dugu alde batetik, baina bestetik, egunotan entzun dugu Sega Jet Set Radio barri baten lanin da bilela, jakin dugule, baina bidizio batzuk filtre dire sarien, eta klaro, honek, igual, balizualizen dutxo joku, alko dutxo joku honeri, Densha Attackeri,
beste estandatxu beti lortzeko, ez? Hype hori pizten bada jentin hartin ikusten badeu, ostras, honek Jet Set Radio antzadeko, igual proben bierda estrena horretik, hor be aukeratxu politzeuko dabe undercodersekoak, osake, ia ondo heltzen dan. Bai, guztiz ados horrekin. Barkatu, behar bada garatzaien izena zut ongi esan, ez dira Fireshine Games? Ez horrek argitaletxekoa dire, eure katalanak undercoders ditzen dire, bai. Vale, barkatu hemendik mesedez. Bai, nuen askatu. Bai, lagun katalanei, barkatu mesedez, horre niren kasartze izan da. Bueno, denxatak esan dugun bezala ekainak 17an aterako da, eta egun bat beranduago Helle Luz Vietnam izango dugu. Gogoratzen da zuten lehenengo Helle Luz bigarren mundu gerran kokatzen zen, halako shooter multijokalarira bideratuta dagoen berroetamarren aurkako simulatzailea esan daiteke da. Eta, kasu honetan izenak esaten du bezala, Vietnamgo gerran izango da, alde batetik estatu batuarrak bezala jokatu halko dugu, beste aldetik Vietkona bezala. Eta, premisa berdina jarretzen du lehenengo Helle Luzana bezala izaten, esan duten bezala shooterra. Alde puntu batetik simulazio puntu hori daukaz. Nik esango nuke ni lehenengo Helle Luzen ibilitan ahola. Zerbait dela tartekoa, arma bat izan daitekena eta Battlefield bat izan daitekenakin. Hortaz, kurioso izango da. Egia gainera orain aireko ibilgailua sartu dituzte, aurreko Helle Luzen soilik lurreko ibilgailua zauden, tankeak transportea, ez dakit motorra edo lako zerbait bat zegoen. Baina, guztia lurrekoa zegoen, orain adibidez helikopteroak sartu dituzte, beraz, hori ikusi beharko da zemuzein duten, eta mapan nola moldatzen zean, ze horrekoan asko inbertzen un oinez askotan hiltzen zean, jende asko esaten du hiltzera juteko simulatzea dela, ze igual, 10 minutu oinez hiltzen zea tiro bat jasotzen duzu, eta hilda zaude, eta beste 10 minutu oinez jarritu duzu. Baina, alde horretatik ikusi beharko da. Pentsatzen dut mantenduko zutela patrulla sistema berdina, lidera dago, komunikazioa ultra importantea da jolas honetan, eta ero komandantearen lanare bai, ez? Komandantea da gaitasun espezial batzu euska besteekiko, eta berak pixkat ordenatu behar du, komandante lanain behar du, eta tropak batzuk alde batera, bestera, eta aginduak eman behar ditu. Eta, ez da revoluzio handirik izango, Helle Luzen jarraipena baina Vietnamen, eta gero, hasiera batean esan diguten zein mapa aterako dituzte, aurrekoan bezala, pentsatzen dugu denbora aurrera joan ahala, mapak aterako dituztela, gainerako dirurik gastatu beharrik izan gabe. Beraz, Vietnamko guda nahi duzutenak berbizi, mendauko ez dute aukera. Horra ipatu duzuz, aireko ibilgailuek eta alakoak, baina hori nabarmendu bierda da izango dela armada estatu batu arrantzat bakarrik. Edo Vietkonjak beste bereztasun batzukiko dugu, eta nik uste dut horrek dekola igual krasi gehizen, lurraspiko tunelak eraikitzeko eta mapan zier zabaltzeko aukeri egongo da, eta ia zartzen da ordenak, Bai, leheno, antzerako gauza bazaukaten, spawn egiteko toki batzuk zaudeten, baina orain ematen du tunelak eraikiala izango dituzula, A puntu batetik B puntura bapatean edo azkar transportatzeko, beraz. Pixkat asimetrikoa izango da, eta horrek badauka grazia, esan dugu bezala batzuk airea manejatuko dute, baina besteak lurrazpia manejatuko dute, beraz. Ikusi beharko da. Ez da erraz izango puntua hori neurria ondo hartzea, baina beti asimetrikotasun horrek bere xarma bat izaten du, hasiera bat eta mentzat. Gustut hemen nabarmentzekoa dela aipatu duzuna, Saritz. Joko hau, behar bada ez dela mundu guztiaren zatez, oso zaila da. Nik benetan egin ditute saiakerak, benetan nahi nuen joko honek ni erakartzea, ez lortu. Diote, ze dire laguna oso sartuta hode joko honetan, ez? Eta askotan, egin dut saiakera, nik ere sartu nahi dut, bereekin jokatzeko, eta
Eta egia esan, beti aspertu naiz joko honekin, ez da? Atera bezain pronto, eta igual asko ibili, eta esan duzuna, ez da? Tiro bat jaso, eta venga berriro, eta ez naiz inoiz divertitu joko honekin, egia esan. Baina esan behar dut ere nahiko traketxan naizela, ez? Shooterretan orokorrean, eta olakoetan, bereziki, ez? Pazientziazko behar duen jolaz bada, askotan emertzea geldirik, zai, aurkaria noiz aterako den bere zulotik eta orduan tiroa sartzeko eta horrekin aurrera egin. Oso pazientzia hori lortu erdezu gaur egungo shooterretan asko ez dena estimatzen, esan daitekena. Hortaz, ulertzen dizu perfektoki, Bantxi. Ondo iruditzen bat beste joku bategaz goaz, egun berien esterniko dan beste joku bategaz. Ekainaren 18 zen, Square Enixek The Adventures of Elliot, The Millennium Tales esterniko deu. Segurunik ez duzu zagutuko, ze IP edo frankizia barri bet da. Baina atal estetiko aldetik igual bai ingoiatxu ezagune. Octopath Traveler edo Bravely Default maitatuen egileen eskuti dator, Clay Techworks estudizioa dabilez, proiektu honen atzien. Eta esplorazioa denbora arregleko dueluek eta RPG japonierretako ohiko historizo ederrak elkartuko deuz Ellioten aventura honek. Itxuraz, HD bide estetika hori ikusko dugu, Octopath Traveler ikusi genduen adibidez, edo Dragon Questen lehenengotik 3. berregititan, orduen sprite oso ederrak, 3D inguruniek, efektu piloa, baina honetan, epatzen dugu moduen, txandakako borrokak alboratute, RPG kutsu hartuko dugu Ellioten joku honek. Historia aldetik nahiko berezi izango dela moten deuz, denboran bideiak izango dire protagonista, Chrono Triggerren moduen ikusten genduen moduen, esango dugu. Igual ez da maila horretara heltzen, baina ersuma bereko 4 aro desberdin biziteko dugu, bere pertsonalizekaz, bere girotxiegaz da historizogaz. Orduen, egiz esan, RPG aldetik olako gauza klasikoak aspaldizto guzle ikusten. Buru datoztez Legend of Mana eta olakoak ez, Final Fantasy Adventure eta olako jokuek. Orduen, posteko Square Enixek hau berreskuratu izena, eta behintzeta aurkezpen aldetik oso politzen moten dugu, osakeia beste danak maila berbera mantetzen daben. Printzipioz hori, ekainaren 18 zen esan dugu moduen, PC-erako, PlayStation Posterako eta Switch birako eta Xbox Series-terako estreneko da The Adventures of Elliot hau. Pentsatzen nuko RPG zala, eta ez action RPG-a. Itxuraz, Octopath eta hau bezala oso polita da, esan beharra dago. Ez nu pentsatzen hori, esan duzu bezala, ez da osoikoa mota honetako action RPG-a azken urteetan mintzat. Así que, kuriosua. Ez dakit, Lander, kuriosia ez, demorik badauka non baiten? Probatzea? Usti baietz, demoa estrenez alauen dela hilabete do. Nik ez probe, baina hor pendiente dekot, ia non eseltzen dutaten. Switchen estrenatu zen, demoa, are gehiago, ez? Olakoetan Octopath Travelerrekin eta Triangle estrategirekin eta egin zuten gauza berbera, Switchen estrenatu eta gero demoa eta gero galdetegi bat botatzen dizute, zer gustatu zaizun, eta ez gustatu edo, komentatzeko eta garapenean horren inguruko, aldaketak egiteko, eta ez da Square Enixek hau egiten duen lehenengo aldia, ikusi behar gero, estetika oso polita, ikusi behar gero zenolako joku den, ni harrapatu ez dakit, engainatu nindute lehenengo Octopath Travelerrekin eta pentsatu nuen hortik aurrera ez nautela engainatuko estetikarekin. Joko bezala, ez dakit, benetan, ez dago nondik hartu. Bentsat, nire gustorako, Eta orduan, sortik aurrera, nez eta guztiek izan dituzten kritika honak, bai? Baina, benetan, lehenengo Octopath Traveler hori, ez dakit, aspaldiko partez bai egia da, masei biteko, ez da, garaiak eta kartzen dituela bueltan, baina hori baino gehiago behar dute egun, bai? Ematen du hor geratu dela. Eta Elliot honek benetan ematen du zerbait duela, baina, bueno. Ikusi beharko da, bai. Octopath Traveler gaitzik orokorrien zutinuzun berberantzu baina gero bigarrenagaz ikusak asko betu biesla, orduen hori igual noiz probe biherko da, bai. Eta honek, Elliot honek, esan zu Switcheko demoa dekola, Steamen badeko, ez dakit beste plataformatan eukin badeko, baina, aukeri badeko
PC-en jokatzeko, Bai, ikusi, bideoa ikusten aizetena ikusi dugu hainbat plataformetan aterako dela. Agian probatuko dut demoa. JRPG ez ditan beste erakartzen, egia esan. Igual action RPG-a interesatu dezaket. Probatzea lebalde da, así que... Hori da. Eta, hau esan dani gaitxik hilabeteko azkenengo joku ez goaz, igual handizenetarikoa edo handizena izango dela, ez da bantxi? Hori da, bai, orain dela 3 saio edo hemen erantxean aurkeztu genuen, aurkeztu, ez da albiste eman genuen, ez da, Star Fox, bai, Switch birako Star Fox 74 berregite hori, bai, aipatu genuen, Nintendo Direct sorpresa batean, bai, mundu guztiak, zezusten harrapatu gaituen, gaueko 12etan emandako, bai, Nintendo Direct sorpresa horretan aurkeztu zutena. Gaur ibili naiz ikusten, eta antza, lehenengo aurre analiziak atera dira, eta, ematen du, jendean neko pozik da bilela, jokonekin. Iritzi orokorra da, berregite oso ona dela, baina berregite azken batean, ez? Nabaretzen dela asko, 74ko joko bat dela, ez? Ez dutela asko aldatu eta oso polito jarri dutela ere, bai? Hor aipatzen da, Star Fox ezagutzen ez duzunentzat, da, raietan joaten den nabekin eta, bai, jokoetako bat, ez? Martzianoak diltzeko jokoetako bat. Eta Fox McCloud protagonista Nintendoko pertsonaia ezaguna, gainera orain gutxi Super Marioren pelikula beharrinatatakoa, hor maniobra komertzial batenpean agertu zen pelikula horretan, eta estetika berri batekin ere bai, ez? Hor animalia errealistegi diote batzuek, ez? Ez dakit, niri gustatzen zait, estetika egia esan, baina, ez dakit, hor gauza arraro bat egin dute, ez dira panpinak, ez dira benetazko animaliak, bai? Orduan, horretan ere, erazkotako iritziak, ez? Ni behintzat, jokoa reservata dakat, egia da, 74koa, bere egunean probatu, baino ez nuen gehiegi zukutu, orduan, oraingo honekin, probatuko dut eta maituko dut, ez? Eta ea zer datorren, ez dakit, ez dut espero sorpresa askorik zintzuretan, probatu duten diote multijokalaria antza oso ona da, bai? Bertsio honek duen berrikuntzetako bat, hori da, multijokalaria lauren kontra, ez da, 2 eskuadroi, lauren kontra, eta ematen du berrikuntzak hor geratuko direla, ez? Orduan, ez dakit zuek, ze iritzi duzuen, ea joko hau esperitu zuen, edo... Niretzako peni esentzu horretan, komentu gendu horrekoan, ez? Barriro berregiti Star Fox 74, Light at Wars. Alzuen, baina nik uste zozer barrezi sartun dugu, bai, eta hemen tinogune, emoten dugu ez da lagongo maila barrik, ez da lagongo benetako erronka barrik, badau oso sartxu, baina ez tekola mamia askorik. Orduen, alde batetik, posik, Star Fox voltetan da, bestetik, ni bilinaz pila guztiate Light at Wars, Star Fox 74, pila bat aldiz paseot, eta ikusti barrero grafikoki berregin abestizek, kalitate handiz, guztiz berzino barrizekaz oso ondo entzuten da, ikaragartzea hori dana, baina beste zozer barrize bebier dut. Espero dut, honek arrakaztia badeko mentxet, Nintendo gazti, Star Fox barrizek prestetan, unibertso negaz jarraitzen, beti gelditzu dire formula berien, edo gauzak guztiz desberrin ninge. Eta, zozer behintzetik ganora askoa itxik ordu beha, negaz, bolta bat emoteko Star Foxeri eta mekanika ideia barrizek sartzeko. Star Fox 0 gaz zagetu ziren gauzaren bat edo beste eitzen Wii U-en, hor Platinum egon zela atzi, Platinum Games, baina espien guztiz asmatu eta barriro esan alako beste berregite bat, gitsi gora bera. Horren ikustu pala garaize Star Fox guztiz berreskuratzeko, Metro dira zen moduen, beste hainbat joku gazen daben moduen Nintendok, eta ia bizitik ikusten dugun epe luzez, ez bakarrik joku negaz.
probatu dutela esaten duzutenean, zer da, printza eta igual Bai. influencerrak edo hautakoak? Bai, hori da, joan Vale, dira, vale. blogariak eta, bai, Vale, eta, bueno, kazetariak eta, bai. Bai, justo gaur urten dira, aurre analizi honek, bai. Vale, eske pensaten un bestela hilabete lehenagotik sarrera izatea, askotxo. Bai, gozarraro baten da ganera, kaleratu da ben Nintendokoak beste bidizio bat, Mhm. jokuen aurkezpenana, baina praktikoki direktan ikusi gendun bidizio berbera, pare bat parriken dut, da... Nintendo beti bere rollola, ez? Ez dakizu nondik atako dan, bai. Trailer bideoan remasterra. Eta bidizio hartan, aurkezpenien ja aipatzen ziren jokuko mekanika danak, aldo zule balastiria etxasule emon, aldo zule birak emon ontzigan, oinarri denak azaltzen biezan doi, beste bidizio bat, eguza bera itzen. Eta azpimarratu dute, probatu dutenek, azpimarratu dute arratoiarekin oso ondo jokatzen dela. Hori da, labaretzen aldizmetago, ez? Lehenengotako jolasa izango da Switch B-an hori aprobetxatzen duna, ez? Ostras, nik Metroid Prime lau, joko alde batera utzita, bai, horretan nik arratoiarekin jokatu nuan, eta oso gustora. Egia. Bai, Mario Partik bekuian hor justo estrenaldiko jokuetan egon ziren, aguentzako aukerak, baina gizera igual ez da bela horren beste esplotatu momentuz, ia ikusten dugu noraz. Gero adibidez, Cyberpunk ere probatu nuen arratoiarekin, etzean gustatu. Igual esan egon horren ondo presteta edo lako zer, edo ez dakit. Bai, ez dakit ezberdin, egia da Metroid ez dakit suabeago joaten zan, ez dakit, bai, beste sentsazio bat izan nuen. Bueno, hone dire, oraingoz, ezagutzen dugu zen ekaineko argitalpen nagusizek, baina behar bada, egunotan ezusteko gehiago jasoko duguz. Esan dugu moduen udako aurkezpenekin hasi gara dagoeneko, egunotan Dragon Quest sagien 40. urteurreneko jaialdize, laster hitz egingo dugu niri buruz, ikusi dugu, The Mix Summer Showcase, Thinky Direct, Insider Gaming Showcase, edo AG French Direct aurkezpenak burutu dabe talde desberdinek, bestiak beste. Eta, egiz da, baten bat ezagutzi geratzen jakulo ondinoko, betiko moduen, baina datozen ize aurkezpen guztize batu dugu agenda honetan, orduen, guazen lehenengo nagusizekaz eta benetan aipagarriz edizenagaz hasiko garelako. Gaur bertan ikusko dugu lehenengoa, PlayStationek bere State of Play aurkezpena eskainiko dozku gaur gabeko 11etan. Eureko zailan apatu gendunek, itxi gora bera ordu beteko iraupen hauko deu, emoten deu PlayStationen aurkezpen handizenetako bat izango dela, azken urtietakoa, gauz asko etorriko dizela, azteko Marvel's Wolverine ikusko dugu, otxokumen bideojokue, baina ja sormoren artean, aurreko nepatu genduzunak ez, Onimusa Weight of the Sworden argitaratxe dati esaztuko da bela aipatzen da, dinoie irailerako ikusko dugu segurunik, God of War barri bet, oingonetan Kratos protagonisti izen barik jasoko omen dugu, eta gauz asko hortik, eguneraketak, iragarpenak, ni betxet itxaro pentsio aportxu beba ekot, zekartzen duzkun Sonic, baina gaur gabaz ikusko dugu. Baiz, ustez, komentatzen genula aurreko State of Play-a ikusi genunean pixka jendea hotza lagintula, ez, gizkiz bana? Tanetarik egon zan, nire guztiaten adibidez, bai, jenti esan oso berotute geratu azken honegaz. Baina horreko horren State of Play-ek, aztire oso ikusgarrizek izaten PlayStation aldetik. Gero bai PlayStation Showcase aurkezpen formatu handizago, igual ja alboratu da bela guztiz, ez dakigu, aspaldi zegoen entzuten horren inguruen. Baina horretan gauza bera pasta zan, batzutan nahiko ondo gote ziren, da beste batzutan igual zan orduta pikuko aurkezpena, eta espien benetako eserranditik aurkezten. Horrenia, nibentzete berotute gorga berako, ez dugu zuzenien jarraitzuko, oso berandu da, tamalez. Ikustu ja ordu horrek ez dizela aurkezpenak ikusteko da dana komentan egotekoak, baina, bizer bai jorratuko dugu webgunien, oza, gehiago salbizta datozen. Ez dakizue, baina nik ez denai denuntziari jasotzea bizilaunetik iuntzuko amaiketan zuzeneko bat egiten nahi nahizelako. Aztegunean gainera. Eta egizte daztizela horren ordute itxarrak, Hori da. Eirua zanien... Gauko iruretan da izaten zian. Hori da. Osa, bentsete ikusteko moduen gara. Ez komente, baina ikusi bai. Aurkezpenak jarraituz, aurkezpen handizekaz jarraituz, ekainaren 5 gabeko 11etan baitxe, Summer Game Fest itxuliko da, Geoff Keighley kasetarizek antolatzen daben aurkezpen handize. Ez dakigu berez ze paseko dan oingoan bertatik, eurreko urtietan
bai epatu zen dire, edo bai egon dire zurrumurru handizeko ingoan, adibidez, Bluebird Team, bertatik igaroko dela ezagutu dugu, baina ez dakigu beste olako estudizio edo joku handizek zentzuk izango diren. Errazena pentsetik Kojima paseko dela bertatik, badekoz bi bideo joku entzen momentu eskuartien, OD, bilurizko jokue eta Fizint, ditxe esan, Metal Gearren klona edo, oinordekoa izango dana. Horren igual horrek erakustera paseleike Kojima, auskalo, baina bi orduko iraupena hauko dabela jakinarazi dabe, Summer Game Festekoak, orduen badakizue. Iragarpen asko gongo dire, baina aldi berien, iragarki piloa, palomita asko, orduen Doritoak. Atadiegaz, eta bai. Montaik dio eta olakoak, ez? Bai. A ber, azken urtetan nahiko potentea egiten nahi da, eta titulu batzuk garantzituak ateratzen ditu, beraz, ez nitzateke harrituko sorpresa handiren bat baldin badago, esan ditugun hauetaztik aparte. Kojimarena nahiko ohikoa da, oso laguna dialako, baina igual nitzateke zerbe potenteara ez nitzateke harrituko. Hauk azken aldian puntu hori. Baita ikusi hor bat Death Stranding biatik ez da idelezerik ateratuko duten edo ez, edo... Bueno, beste Kojimamen beste jolas bada, baina bueno. Bai, egiz da aurreko urtitan egon dizela, adibidez, Elden Ringen lehenengo jokartasun bidizoa bertatik erakutsi bien. The Game Awards sarisek be, eurena dire, antolatzaile berrena dire, eta hor be, igez joku potente ugari ikusi gundizuen, adibidez, igez, ez da inozen zen, Resident Evil Requiem bertatik iragarri bien baitxe, orduen, egoten izen dire, ez, estrainaldi edo iragarpen potentiek, eta aurten be, goza bera, bi ordu izango dire, hortik, ordu bete da 50 minutzuk segurunik ez dabe mereziko, baina egongo dire iragarpen potenteren bat edo beste egongo da bertan, bai. Aurrera hende, ekainaren 7 igande honetan, arratsaldeko 7etan, zelan ez, Xbox Game Showcase ikusteko aukeri egongo da. Betiko lezago izango da seguruenik, ekaineko aurkezpen honetatik handizenetarikoa, garrantzitsunetarikoa, Xboxen jokuek zein hirugarrenan enpresetako edo indie taldeetako bideojokuek pasako dire bertatik. Adibidez, espero dugu ez, Halo Campaign Evolved berregitie bertan egotie, gero badakigu Gears of War IDIB aurkeztuko da bela, ze hostien, showcase hostien berari berezik izundutako direkt batekuko deu. Gauzasko gongo dire, espero dire adibidez baitxe, Persona laun berregitie, igual Persona 6 bebai hortik egunotan ikusi dugu zela filtrazio igarotxie, State of Decay 3 dekogu, Clockwork Revolution azkenengo bi showcaseetan egon dizela, baina tamalez bai epatu behar da beste iragarpen bat itxi dozkuela Xboxekoak egunotan, ez? Fable berandutxien iragarpena. Berez udazken honetarako egon da iragarritxe, baina azkenien 2007ko txaiera berandutxi erabaki dabe Xboxetik, ez jokue edo garapena txarto doalako printzipioz, baizik eta urte bukarako egutegi hori oso beteta datorrelako. GTA 6 da, ez, erantzule nagusize, danok argi dekogu, baina beste hainbat joku handi estreniko dire, batxukanera Xboxenak izen da, orduen barabaki dabe tartetxu bete motie, eta Fable, Xboxen joku handizetako bat izenik, bere tarti ez, bere lasaitasun hori bier dabela, eta orduen berando ikusko dugula. Bueno, behintzat ez dute bertan bera utzi, ez? Perfect Dark eta beste hainbat bezala, ez? Guztiz, bai. Itxura hona deko, ikusi dugune biritzotan behintzet, oindala hilabete egitzi batzuk, enbiela aurkezpentsu bet, egizitzen niri bastantere gartze oste, baina ia zolan datorren. Nik espero dituten bi gauza erakustea, gero ez da itala izango ondoan, baino, izango aurrengo proiektua daukatena, detaile gehiago matea konsola aldetik diot, urrengo proiektua, bestalde, eta hau bai da zaila, betez da beraiena dalako The Elder Scrolls 6. Zerbait erakusten duten, ez dut espero, baina bueno, esperientza inoiz ez da galtzen. Asa sarmak esan du ez duela kontsolaren gaineko zer esango, Ez? Hori bai ez dauta dago. Orduan, itxaropenak, bakizu guztiak, erdeak guztiak. Bai. Eta boleto guztia euskat bitik bi izango diala kalengo dutenak, beraz. Baina, bueno, hau igual Lander komentatu igande honetan, ekaina 7an esan du mesela Landerek izango da, eta hartzeko 7an, zuzenean emango deula kanal honetatik,
Gamerantzaren Twitcheko kanaletik, naizeko irratzetik ez. Baina, hori, nahi dezuten ontzat animatu, ane izango gara eta. Horitzea, bertan egon gara jarraipen haitzen betiko lez, urtero lez, ja, zenbat urte dago zuen, bost bat bai, ez da zangonek, Bentsetek Xboxena... Bai, pila bat dira. Bai, azken erarin pasatan da, Eta ia besteren bat behitzeko aukeri dekogun, labur komenteti harren, aurkezpen piloa dauz ekaino honetan, badakigu askok joku indie txikizek erakusteko balizoko dabela, badibidez, ekainaren lauen Latin American Game Showcase egongo da, gabeko 11etan, ekainaren ostien, Women Led Game Showcase, ordu batetan, gabeko ordu batetan, Day of the Dead, bezpekuko dugu Summer Game Festen ostien, ekainaren 6en, gauerdiko, goizaldeko ordu batetan, piloa da, ez da, azkenien Wholesome Games Direct, Gaming Pride Parade, Frosty Games, PC Gaming Shows lan ez, joku, aurkezpen asko eta asko dauz, horrek danak Gamerauntziako webgunien bildu dugu, sortopeko duzu danan zerrendia. Orduen, betikoa, espero dugu joku interesgarri asko iragartzi ez, batzuk egon dire egunotan, nahiko interesgarri eta ikusteko modukoak, jarratxeko modukoak, baina horren beste egize da, horren beste aurkezpenen artien asko itxo edo desagartu itzen dizela, nik ez dut oso ondo ulertzen danak hemen biltzien erabaki hori, azken urtietan hartu dan bira hori, egize da eiru desagartu indela, indizek geroz eta arreza odekiela eurentzako aurkezpenak etxie, baina handidanakaz batera aitzina, ez dut inoz ulertzen, egize da gogoz hartzea zule, zema joku, zema iragarpen, zema gauza, baina gero buruen geratzi datzuzunak, iragarpen handize dira aldi berien, orduen borroka hori dago. Ez dakizu iritsi, bai. Denbora kontua dela, eta are gehiago, esango nuke Nintendo horrekin kontratu dela, bai? Bera hasi zen apur bat timing hauek markatzen, bere denborak markatzen direct formatu aukerez banago, beraiek ez dakit asmatu zuten, baina beraiek egin zuten, egin zuten ospetsu, eta orain ematen dugu direla apur bat atzera egin dutenak izan direla lehenengoak, ez? Formatu honetan. Ez duzu zertan besteekin batera ipatu duzuna, ez da lander, besteekin batera atera behar, nik uste dut Nintendo naita ez duela iragarri ezer, behin beste guztiak pasata eta behin bera bakarrik dagoenean berana atatzeko, horrekin Nintendo beti da izan da oso ona, ez? Oso begion esan du horrekin, eta horrekin jakitun da, bai? Ematen du bere bolara doala, bai? Baina holako gauzak oso kontrolpean ditu. Bai, guztiz, eta nik uste hori oso ondo itzen da bela, Nintendok. Eiruko garaizetan, beti nahiko argi ikutzen gendun, noiz etorko zan Nintendo, noiz ikusko duen bere aurkezpena. Azken urteetan hori zera indabena, egon dinoko, ez dugu datarik, Nintendok ez dugu esarra ipatu, ez dakigu direktu bat egongo daan edo ez, urtero bilgara holan. Baina normalien egun pare bat lehenago iragartzen duz bere emanaldi zen datak ez. Azken 2 urteetan ustut ekainaren 18 zen dela, egez bagarri toki konpanantzari eskaini dutxien direkt berezize. Ze justo hilabete harin jau, Switch Biko estrenaldizaz batera, Switch Bizen estrenaldizaz batera horreuki bien beste aurkezpen bat, maiatz bukaera erditzik uste zen zela. Aurten bai espero dugu direkt handi bet, segurunik data horren bueltan izango da, ekainak 18 bueltan, esan dugunez, ja danak pase izenien, danak barneratu dugu zenien, iragarpen hori danak, Nintendok bere txokotxo dukitzeko, baina askorik alden du barik. Eta karo, sormurrek indartzen dabiz egun hauetan, gaur bertan entzun izen dugu askok, espero da bela ez, direkta egiazko ezetia. Baina, klaro, zer ikusiko dugu bertan, Ocarina of Time remake egon leike, Fire Emblem barrize pasan urtin aurkeztu biena, uda honetan estrene bihar da, orduan segurenik horren kaleratze datie ezagutuko dugu, espada ben atzeratzen. Gero, 2008 begire, Mario Parribet garatzen omen dabiz. Nik suposatxot zeldagaz batera ez da aurkeztuka aurten, baina, aukeri hor egon badau, horretxiko dugu. Eta bestalde, Pokemon barrize dau, ez? Winds eta Waves, hor aurkeztu zela hori indala hilabete batzuk, igual Nintendo Direct honetatik igaro leike. Parriro, ez teko datarik, beste handidanak ja baiztatute dauz, Nintendo falte jako, orduen seguruenik, danak pasan dizenien, pentsen aiot,
ekainaren 8tik aurrera, ja horribilko gara, ez? Albizti jarraitzen, eta gogotsu entzuten dira Nintendok zer dinon, baina momentu solantxe geratzen gara. Bai, bueno, itxoitea tokatzen da. Ez da besterik. Gaina urteroko esan dugu bezala urtero berdina egiten du, beraz. Ez da besterik. Bai, gero, aipatu gero hortik Steam dagoela, segurunik ez da bezerringo, baina bai helduiako egunetan zurrumurru, Steam Machineen aurkezpen gidie getxu da bela Steam plataformako pakendera esango dugu. Steam kontrolarrazko usaperain bien, eta azte pare batera usteot iragarri biela kaleratze datie. Osa, que a ver, igual ez tegure esan ez, edo igual Steam Machine be egunotan iragartzen da, auskal. Eduki diru zorroak prest. Horretako bai. Eta Steam Framean zai beste batzuk Half-Life 3-kin batera, iritsiko. Bueno. Gero oso pesimista nago, Bai. Imetxeko gotxu egunotarako aurkezpenetarako, barriro, zerrenda osoa gemen hau txandiko zuen, eta igual atxera begire jartzeko momentu da, izan dugun moduen, egunotan egon dira aurkezpenak eta egon dire kontutxuek. Ba, Jolanda, aurreko astean, Dragon Quest sagaren 50. urte hurren ospatzeko, emanaldi berezia prestatu zuen Square Enixek, bai, holan, aurkezpen berezi bat, baina, bueno, nolabait sartu aldugu, ekaineko esiru, bai, aurkezpen hauen barruan, ez? Hor, agertu ziren Yuji Horii diseinatzaile eta Yosuke Saito ekoizlea, eta aurkeztu zuten berriro Dragon Quest 12, bai. Orain dela 5 urte, bai, aurkeztu zuten, baina oraingoan, ematen du, beretan, bai, badoala, eta hemendikan ez oso berandu baterako dela, aipatu dute, bai, eta gainera, zintzotasunak nahi harritu nau, esan dute, jokoak, izan dituela garapenean izan dutela zailtasunak, eta berrabiarazi dutela, garapena, eta, imaginatu ze punturaino berrabiarazi duten, ze izenburua berare aldatu egin diote, hasieran The Flames of Fate, bai, jarriko zioten, eta azkenean, ematen du Beyond Dreams deituko dela. Lehenengo trailer bat aurkeztu digute, ematen du, paperean, edo, trailer horretan ikusten dena baitzat, sagaren elementu guztiak dituela, bai, gero agertzen dira, Akira Toriyamaren diseinuak, Sugiyamaren soinua, bai, hori baieztatu dute, bai, Toriyamaren eta bai Sugiyamaren lan berriak egongo direla, bai, ez dakigu zer puntutaraino, egongo den hori, ez dakigu aurkeztu duten protagonista berria esaterako Toriyamaren diseinua den, edo, baina, ematen du, beraien zerbaiten berri egongo dela, ez? Eta honekin batera, Yuji horik ere, esan du, klasikoekin, elementu klasikoekin jarraituko duela, baina era berean nahiko berritzei izango dela, bai? Bere nitzetatik ulertzen da, izango dela Dragon Quest berritzaienetakoa, bai? Hau sartu direla, oin arte ateraz diren hainbat elementurekin, ez da, ikusi behar, japoniarrek hori esaten dutenean, eze punturaino den egia, ez? Ekizue japoniarrakoa direla, aldaketetarako, nahiko buru gogor izaten direla, eta ikusi beharko da zer den beraietzat, berrikuntzak, ez da? Nire petxeta hot, berrabiarazi da bela hau dana, ze eurrekoa lar barritzaile izala, eta esan da, ez, stop, eta ongoan, bale, ongo dire elementu barrezek, baina ez dugu gure horren beste aldatzea. Bai, esaterako, begiratu, aurkeztu zuten lehenengo logotipoa, ematen zuen oso berritzailea, hori suarekin garrak eta, bai, ematen zuen Elder Scrolls edo Elden Ring edo ematen zuela, etzuen Dragon Quest ematen, ez? Eta berbada norbaitek esan du, hau ez da Final Fantasy, hau Dragon Quest bat da, jendeak jakin nahi du, jendeak Dragon Quest bat erosten duenean, jakin nahi du zer erostien ari den, eta ezin gara pasatu, ez? Eta hor polemika handiak egon dira, pertsonaia nagusiaren diseinuarekin, jendeari etzaio gehiago gustatu, antza,
Eta, bueno, lehen aurreko astean aipatu genuena, ez? Toriyamaren diseinuek hori daukat, ez da? Batzuetan, pues, denak dira edo Gohan, edo denak dira Trunks, edo denak dira, mangoan, pues, ematen du, boren, ez da, berreragitaria, nola esaten da hori, Aragitaratzea edo, ez? Hori da. Txanda heldu zaiola, eta bai, horre pertsonaia krestaduna, segurako bilderekin, eta bueno, horre lana falta da, ez? Behar bada itzalak edo zerbait, ez? Ematen du plastikozkoa, gainera kontraste handia dago eszenatokiekin, ez da? Eszenatokiak oso polito ikusten dira, baina pertsonaiak ez dakit, ematen du PlayStation bikoak direla, ez? Orduan hor lana behar da. Eta horretaz gain, ikusiko dugu, ez dakit, pinta txarraztu. Horrekin batera, beste lako estreinaldi ere, esan dute egongo direla, Dragon Quest Monsters azpizagaren atal berria, eta Dragon Quest 11aren Switch birako bertsioa, ez? Enegarren aldiz, saltzen saiatuko direnak, ez? Eta pues ikusiko dugu, zer gertatzen Dragon Questekin. Ni probatzeko prest, baina egia da, lana falta dela, ez? Eta egia bada horren gertu badago, ez dakit, lan hori egiteko zera izango duten, ez? Eta... Niri 40 urte urreneko emanaldi izeteko nahiko txitsi hosti orokorren, hasi eta maitxu, besterik parik, nahiz eta bideo pare bat itxi. Zada beti komentan dugun, ez? Japoniarrako lako dira urte urrenekaz, batxetan edo etxe dutxu ez mile kontu, edo bezatutan kanetik endugure dabe, eta listo, aliketaren jena maitxu, beto. Tengoan ikusitu lan izan dela, proiektu guztize berrabiara zin dabela, hor lan asko gongo zanatzen segurunik, baina, bai diseinuek oso motza da izela kontu dira hartute, ze protagonistie, horribile da. Eta gero dinosun, ez? Grafikoki dinoko ikusten dela lan gehiago falta dela arratzien, horren beste denpora itxeroten egon hostien, nahiko txitsitozkue. Gero gizte atxera begitu ezkero, azkenengo hilabetiotan, ondela esebez, jaso dugu zela lau remake, nahiko potentiek, eta jentie nahiko posik eratu dela zentsu horretan. Baina, ia berro egarren urte urrenagaz beste zertxu, ez eta spin-off baten bat izen, eltzen jakun. Lehen astu zari komentatzea, hau plataforma guztietan agertuko dela, Switch bat barne. Okerez banago, ez dakit hori albiste hona edo txarra den. Switch baterako prestatuta badago, ojo. Asko limitatu ezake bestetako... Bueno, zeleke, igualengo da bena da, ez dakit, idaripez, baina Square Enix Dragon Quest asko guztideako bi bertzinio atatia. Adibidez, Dragon Quest 11 ikusi genduen Nintendo 3DS-eko bertzinioa, joku berbera zan, baina grafikoki teknikoki beste kontu bezan, ez? Igual alako oso zer, ez dakit. Segurunik ez, baina amestiarren, pentseleik, Da azkenengo albiste txoa daukagu, ez? Gure, bentsat nire CD Projekt Red Studio Polonian maitiak, The Witcher 3 Wild Hunt dako, hirugarren espantsioa iragarri dago, ez? Eukeginu zen Heart of Stone, David Beckhamen espantsioa, gero eukeginoan Blood and Wine itzela, eta oin badator, Songs of the Past eduki gehigarriaren abenturak, eta, bertan izango dugu berriz, Herribiako, herribiatar Geralt, ez? Geralt herribia famatua, kesue otxotxuria eta Blavikeneko arakina izan leikena, ez? Eta, datorren urterako, 2027an kaleratzeko iragarri dabe, plataformei dagokien espezian PlayStation bostian eta Xbox Series konsoletan merkaturatuko dabe espantxio hau, eta, jokoa mugitzeko gutxeneko baldintzak eguneratuko ditue, itxura batean grafikoki indartsuagoa, ez? Gehiago eskatuko omen dabelako. Zurrumurruek aurreratu bezala, Full Theory taldia dago atzian, Witcher originalan berregitean lanian dabilen estudioa, hain zuzen be,
Eta Songs of the Past DLC gehigarri honi buruz gehiago jakiteko, uda bukara arte itxoiteko eskatu dabe. The Witcher 3 gogoratu 2015an estrenatu zala, ja 11 urte pasa die, eta naiz eta gero bisualki agian ez da ben emoten horren zarra, igual fijatzen baldin basa ikusiko jako zerbe joskurak, baina azken Blood and Wine espantzioa 2016an iritsi izan, eta orain dela 10 urtetik ez da eduki gehiago, eta orain kaleratzen dabe hau, pentsatzen da baita izan leikela Witcher 4 honekin nolabait lotzeko, modu bat. Ze, bueno, ordutik ona birmasterizazioak eta bestelakoak kaleratzen ibili die egileak, baina Cyberpunk 2037 estrenatu ondoren, hori, The Witcher sagara itzultzeko, bueno, hori egin zeben trailer famoso aurra eta hori, The Witcher 4 hau be, eta hori, komentatu dugun The Witcher remake be, badatoz, eta horiekin batera Project Sirius multijokalari bat be prestatzen dabiz, neri igual etxat hainbeste interesatzen multijokalari bat enpresa honena, baina bueno, ikusiko dugu. Komentatu dute, porque grafikoki berrituko dute eta horretarako espezifikazio berriak eskatuko dituzte, baina izango soilik DLC hau edo izango The Witcher 3 osoa? Claro, eta labien Definitive Edition edo alako eguneraketan diren bat, igual horregaz lotut egongo da, claro, zen finen, espantzio balko esan estrene PlayStation 4, Xbox One eta Switch originalien bebai. Claro, igual grafikoki apurtxu beto, gero bai egongo dire igual modeloatan eta alakoatan egoekuntzak, baina tot uste horren besterako salto egongo da nik. Uste dugu. Ez que gainera ikusitza nola funtzionatzen daben Witcherrak, nola, oza, ez da bukatu eta beste kapitulo bat azten normalian. Bueno, batzutan bai, baina esaten dut mundua berdina da, dinamika berdinak izan dio bentzatu inarte, eta esploratzeko, ez dakit, asko ezingo da aldatu. Pentsatzen dute, bueno, pentsatzean edo, ero izan leike dana izatea leku berri batia, baina agian Blood and Wineen begon zan, visualki saturazio geixau, batez ere ingurua koloretxo basan, bedar gehiago zeuan, zuaitz gehiago, igual, hor saiatzen baldin badia ingurua pixka saturatzen eta, igual momentu batzutan ez reskatzeko nahi da behigotzia eskaera, bueno, ikusiko dugu, ez dakit. Bai, aipatu dute sistema zaharrak kanpoan geratzen direla. Bai, Switch, lehenengo Switcha, PlayStation 4 eta Xbox One, bai ez direla kompatibleak izango espantzio berriarekin. Nahi pentsatzen dut, azkenean CD Projekt Red kontu zibiliko dela honekin, ez? Cyberpunkekin eukizeban movida eta gero broma gutxi. Ja. Errendimentuakin kontsola zaharretan. Espero bintzat baiet. Ez dutela... Sobra nibiko da, joda. Ez direla harri berdinean estrapozu dingo. Hori sinistu nahi dut, baina bueno. Jo, bengoan asko zer zaudeki, The Witcher 4 buruz bagabiz, bueno, igual pasileke, baina honen DLC egaz. Espan DLC independente bat, grafikoki beretako aldaketa dakarsena, tabar. Igual bai, igual bideo hori hartzen dabe, baina ez dut uste. Jo, PlayStation bostak sobra mogitzen dugu The Witcher 3, oza, guzun bestera eta arazori parik. Niretzat importantena DLC-na, ez ziren beste asola grafikoki aktualizazio hori, nahiz eta ongi etorri izango dan. Nik uste Blood of Wine bezalako kalitatezko DLC bat ateratzen maute, nik uste jende askoritza egula beste importako orain dela 10 urteko jolas bat izatea. Damian, ez dut oso ondo ulertu bota duzun txistea, bai, hori bekamena. Bueno, begiratu momentu batean Hearts of Stone DLC. Olgier de oslan zan tipoa. Bai, okin, enez goratzen izenakin ondo, baina bai, Olgier, hori da. Eta tipua ikusten baldin badazu, bilatu Hearts of Stone, Witcher 3, eta, vamos, es que esta daukantz gehiago honek bekamenak, zela da, Claire Oscurreko protagonistak Batmanena baino, bai, Robert Pattinson. Vale. Hori, Robert Pattinson era baino.
enoen ezagutzen game hau. Bai. Jolasian imaginatu, da nahiko pertsonaia garrantzitsua delezian, nahiko ez esate gaitxi garrantzitsuena, eta topatzen dozunean esaten dozu, a ber, nola, inmertsio hori, agintzen da bena nola egiten duten egin. Hola, hori da txistia, bai. Ez dakitxolan, ja, amaitzeko harin ez da, ingo dugu repaso flash bat, azkeneko albiztiena, Call of Duty Modern Warfare 4 ezagutxera mondabe Activisionetik, urriaren 23 honetan estreneko da bere PC, PlayStation 5, Xbox Series eta Switch bizenbe bai, lehenengoz aspaldiko partuz eta azkeneko 10 urteetan ez dela estrene Call of Duty barri bet Nintendo kontsolatan, orduen hori postekoa. Bestalde Steam Deckan presizoa areagautu deu Valvek, areagotze handizi ganera, €100 baino gehi zauten, karutu dabe, ez garestitu dabe Steam Deck ole da, ia, lehen aipatu dugu zen machine eta frame horrek zer moduz heltzen jaku zen. Eta bukatzeko Epic Gamesek, danon arriturerako, erdira garretxegon da, baina Unreal Engine 6 garapen motorie aurkeztu deu, 6. bertsinoa, Rocket Leagueen erabertutako bertsino bategaz. Ondino ez da estreneko, Street of Unreal aurkezpenera etxeron birko dugu usagizio jakitzeko, baina posgarren amoten du ja alboratu ingo dabela, horren beste arazo eta akatzen mondatzen posgarren hau kanpora, eta 6. salte ingo dabela, apurbet astuteko edo erratate barri bet azteko asmodaz. Zarete bereziki traizioetu eta sentitu Valven mugimendu honekin, no? Zakit. Kontsola dukaten bitartean ezain beste zeurazki. Hori da, apurtzen bada, adios. Ostras, bai, osea, Valve ematen du, bai, ez dakit, duen ospionarekin, eta, bai, holan abisatu gabe, eta... Ez que oin ez da nire ustez, ez kontsolak ez ordenagailuak egiteko momentua. Osea, hori argi eta garbi. Nik askotan komentatu izan dut, eta da, nahiago nuke oin Steam matxina esetaratzea, eta pare bat urte ditxoitzea, fastidatzen doz, egin batian, baina eske oin etarabia den presioan, badakit ze sarrezki izango dan. Orduan, traizionatuta ez dakit, eske nire ustez merkatua be hori da. Igual galeretara irten bia zebela nabarmenago, agian, ez dakit. €200 ez da askotxo? Bada, asko da. Bai. Ez bezana, kontsolatik kritika izan dugu, €50 igo dialako, eta hau 200 igo. Ez que nik eneban egingo, konsolarik, oin. Esaten dutut. Dauzkasunak saldu, eta... Eta Steam Deckaz beha ukida aukeri, bitxu. Agortu zen, listo. Ez dugu barriro jarriko presizio honetan. Listo. Bai. Ez dakit. Baina, ze garai eskasak, orokorren. Orokorrean, eta batez bez, aletasun hau... Bai, eta gero nik... Hau da, telefono kompainia bezala. Danak nahi dabe zure dirua, eta danak berdinak. Gero gauza batzuko betotxua ingo itxu, beste batzuk txarrago, eta gero guztauko jako edo ez, baina... Hemen ordaindu, egin behar dugu, ez era. Daude gauzak egiteko moduak, ez? Eta kasu honetan, ez dakit, ez dute asmatu. Bai, zelan datozen beste danak bai, eta nik uste momentuz honegaz saioa amaitu izaten moteko moduen gauzela. Gero komentu dugune, aurkezpen pila datoz, albiste asko ongo dire gurien, osak bertan komentiko dugu, edo bestela telegrabetaldien behar bilko gara eurrera atxera suposatzeot, estrenaldi daia garpen danak komentetan. Hori da. Eta igual urrungo astelen arte agurrezan, ez bagara igandean ikusten lehenagotik. Hori da. Bueno, ekipo, eskerrik asko hemen egotea gaitik, eskerrik asko entzuten gaitxu zuen dana baitxa, eta aste hona euki, eta ber zer dakargun aste guztiak ikusiko dugu urrengo atalian. Agur. Agur. Agur, bai.